gaur manifestazioa burutuko dugu ondarte auzoetan biltzen garen eragile desberdinek bertan lokalean jasandako erasoak salatzeko. Ulertzen baitugu eraso horiek ez direla soilik lokalaren kontrako erasoak, baizik eta bertan egiten den eraldaketa lanaren kontrako erasoak. Horregatik gaurko deialdia ere lotzen dugu urtarrilaren 30-ko grebarekin. Duina, horretarako auzo duina eta komunitate osasuntsu bat behar dugulako eta guztia mendik atentzutarako beraz auzotik eta auzaren zaten eta egiten den lan aldarrikatzen dugu eta hori segitea.